bere biziko espioiak. Goizeko 10 gutxi. Paradox Studioak, Hollywood. Oh, Ace Roxon agentea. Uste nuen bukatu nuela zurekin handeetan. Elur jauzi erradiaktibo bat ez da askin nitaz libratzeko, Vladimirina. Ongi, eman mikrofilma. Tori filma atentela, hau bada ardura zaizun guztia. Ez da guztia, txiki. Eta moztu, ongi 5 minutuko atxedena. Ederki gelditu da. Zein da hurrengo eszena? Zu mokatu debekatua zara niretzat, baina ez diozu inori esango, ez da? Izar baten bila. Eguerdiko 12 pasatxo. Rodeo Drive, Los Angeles. Sam, Ales, zapatak erdi presioan. Mundiala! Kaixo? Proba bat? Oh, zoragarri, Joe. Agur, musuak. Nire managerra. Managerra daukazu. Zertarako? Aktorea naiz, tuntuna. Iragarki garrantzitsu baterako proba daukat. Hamburguesa alairen irudi berria nauzue. Ez dut uste, nire managerrak niri agindu dit. Baita zera ere eman di. Onartzazu, Clover, ni izarrandia izateko jaio nintzen. Eta zu zera izateko... Zeu besterik ez. Ikuskizunak aldizkariko azalean aterako naiz luzera baino lehen. Tad Bailey desagertu da? Jerry, egundoko arazoa. Larrialdi latza. Eraman gaitzazu agudo. Hau da zuen larrialdi latza? BUP nazioarteko istiluak konpontzeko sortu zen, ez neskatzen idoloen atzetik ibiltzeko. Baina Tad Bailey ez da idolo soi bat. Nazioarteko superrizarra da. Beraz, nazioarteko istilua da. Tira, Jerry. Mesedez! Ondo da. Ongi. Isileko 3 lan lortu dizkizuet delako telenovela gatzgabe horretan. Ales, zu jantziez arduratuko zara, Sam zu janariaz, eta Clover zu aktore gisa mozorrotuko zara. Aupa! Gure espioiak telenovelan parte hartuko dut. Nire aukera handia, Jerry. Zu bai managerrona. Paper luzea daukat, zaplastekoren bat eman behar dut. Garrantzirik gabeko estra bat izango zara, 3 zenbakia. Nire aukera? Horrelako aukerekin jai daukat. Mozorrotzearen agarbi dago. Orain lantresnak, Jerry? Ez horixe. Hau ez da bupeko eginkizun ofiziala. Ezin dizuet eman ohiko lantresnak arestirik. Mesedez! Ongi da. Hartu bizkar zoro propultzatzaileak. Geneak eskaneatzeko eskuila eta ize zirimola lakapotoan. Eta hori da dena. Barkatu, baina superizarra legez, ibilgailu dotore bat behar dut. Ibilgailu dotore hau bakarrik daukat usteko. Teknologia azterketarako orga prototipo oso esperimentala. Gailu berriak saiatzeko erabiltzen dugu. Eta kontuz, ez aktibatu ies gailua. Horrekin ez dugu emaitza honik lortu oraindik. Beraz, kale egin du saio guztietan. Arratsaldeko 3:10 pasatxo. Paradox Studioak. Espioien bulego nagusia. Ace Roxonen isileko egoitza. Hau bai txundigarria. Ez gara turista gisa etorri, nik ekoizleen bulegoak miatuko ditut. Zuk hitz egin langileekin, baliteke zerbait jakitea. Eta Clover, zu saiatu. Ez daukat espioitzarako astirik. Nire papera ikasi behar dut. Ez daukat esaldi bakar bat ere. Orain bai. Gaiztoarena egin behar zuen neskak mehatxuka deitu digu. Beraz, zeu izango zara zori gaiztoren alaba.
Nire plan antolatuta bezala doa. Nik, zorri gaiztok, mundua izoztuko dut. Eta Ace Roxxon espazioan galdu denez, inorken hau geldiaraziko. Hobeto esan, inork ez gaitu geldiaraziko. Zer duzu, zori gaizto? Ez duzu ezagutzen zeure alaba? Bai, ni naiz Gwendolyn Moon, zure alaba bakarra, kartzelatik ihes egin dut, eta... Aizu, Marty, zorri gaiztok azaldu behar luke historioa. Hau nire alaba da, soilik. Tal falta denez, jendeak ni ikusi nahiko nau batipat. Konforme, Gwendolynen esaldiak zori gaiztok esango ditu. Az gaitezen? Hortaz, ze gertatu zitzaion, Tadi zure ustez? Markatu polita, ez dut neskamekin hitz egiten. Zer? Ezer argitu duzu? Badakit norden erruduna, Wilhelm Lagu. Zori gaiztoarena egiten duen gogaikarria. Tad falta dela eta paper luzeagoa eskatzen dabil. Eta zure ustez berak baitu dutat? Beno, gaiztoarena egiten du eta larregi atsegin du kamera. Kamera hori da! Taden desagertzea filmatuta egongo da. Une hartan, ez ziren filmatzen ari ordea. Telebistako kamerak ez behar bada, baina laguntxo hau seguruenik bai. Orduan, zaintzako datu basea miatuko dugu. Eta gero, etxeri eta gozatu ikuskizunaz. Kontxo, Wilhelmek tresnatxo dotoreak dauzka. Enago ziur Wilhelm izan denik. Tresna hoiek, Jerryk ematen dizkigun oso antzekoak dira. Espioi tresnak. Guazen! Bideoaren arabera, Tad toki honetan txez zegoen. Begira! Taden erroskilaren marmela da. Osando, froga bat izan liteke. Froga? Oroigarri bat da. Marmelada honek Tad Baileyren Espainak ukitu ditu. Hemen daukagu benetako froga bat. Elektroshock gezigeldiarazlea. Hau espioien tresna da. Horrek esan nahi du, Tad baitu dutenak espioi zitalen batzuk direla. Baina nola aurkituko ditugu? Honen bidez. Geneak eskaneatzeko hile eskuiak hile hau norena den esango digu. Leonor von Schramm, Austriako Salzburgokoa. Bera da espioi zitaletako bat. Europara goaz beraz. Eta telenovela zer, nire aukera da. Esaldi guztiak kendu dizkidate egia esan. Norbaitek limonada bota du hemen atzean. Ezin dut sinetxi, Jerry korga traketxau eman digunik Europara joateko. Arratsaldeko 5 erdiak, Austriako Alpeak. Leonorren azken helbide ezaguna. Hau da lekuan onbait, PC-derrak jarduera elektroniko ugari adierazten du. Horrek ez du espioi zitalen egoitza izateko itxurarik. Guk hori pentsa dezagun nahi dute. Goazen, ez ustean harrapatuko ditugu. Ia! Ongi! Geldi denok! Kaixo! Kaixo, inkesta bat egitera gatoz telebistari buruz. Inkesta garrantzitsu bat, horregatik sartu gara ustekabean. Eta horregatik daramatzagu goi teknologiako inkestatzaile uniformeok. Ea, inoiz izan zara gure espioiak telenovelaren platoan? Bai, Hollywood bisitatzetik itzuli berria naiz hain zuzen. Bidaia guztiz liluragarria izan da. Aldageletara sartu nintzen, argazki bat daukan Vladimirinarekin. Roxxonekin jarren nahi nuen, baina desagertu egin zen. Izugarri kezkatuta nago. Baina tirra eserri, tea eta gaietak ekarriko ditut eta argazkiak ikusiko ditugu elkarrekin. Mil esker, beste batean behar bada. Bai, orain, inkestekin jarraitu behar dugu, barkatu eragozpena. Ez da erragozpena izan? Ez da erragozpena izan.
Gwendolyn Moon etorri da. Zori gaiztorren alaba, ez dakar asmonik noski. Baina ez larritu Roxxon agentea. Leonor arduratuko da guztiaz. Tirra, eiz. Esan bezala, zeure hobe beharrez baitu zintudan. Arrisku betean zabiltza beti. Hemen nirrekin asko segurruago zaude. Denborrarrekin gogoko izango nauzu, nik zu bezain beste. Eta nordaki. Egunen batean Roxxon Andrea bihurtuko naiz agian. Baina aurrera. Aurrena Gwendolinetaren laguntxoak desagerrarazi behar ditut. Eta honengatik utzi dut nik nire aukera handia? Emakume hori guzti zerrugabea zen. Bezederra ondatuta dago antza, alferrikako bidaia izan da. Orain nola aurkitu behar ditugu benetako espioi zitalak? Beraiek aurkitu gaituzte geu! Taten telenovelan nago! Hora harrapatu dute eta orain nire bila datoz! Badakizu ezer esan nahi duen horrek? Ospetsua naiz! Taden pareko superrizarra! Mesedez! Ez du azeleratzen! Ies egin behar diegu! Traste honekin, nire hile lehorgailuak motor handiagoa dauka. Orduan ielgailua probatuko dugu. Ea badabilen! Barkatu! Espioi zitalek trastetxo dotoreak dauzkate, baina guk ere bai. Guazen, Cloverren mireslen bila jarraitu behar dugu. Nora joan ote da? Azternarikape gelditu garenez, telebistako izar ospetsua izaten jarraitu beharko dut. Tira, Clover, hasi da ikuskizuna. Espioi zitalen egoitza ezkutua izango da hau. Leku hau ezagun egiten zait. Begira! Leo! Aizu, ze gertatzen da? Ez duzu jakin nahiko, Gwendolyn. Jakina, horregatik egin zaigu ezagun hau. Ace Roxxonen egoitzaren kopia zehatza da. Eta hor dago Ace Roxxon. Askatu mesedez. Inkestagileak alajaina. Espioiei ikusteaz bat ikartzen diet nik. Txepelok ez diozue minik emango Ace Roxxon agentearri. Aizu, ni naiz Gwendolyn, nire izena Clover da. Neba, telenovela benetakoa dela uste du. Telebista serioegi hartzen dute batzuek, antza. Jerry, laguntza behar dugu. Barkatu, Samantha. Eman dizuet nuen laguntza guztia. Ez, lagundu, Jerry. Honetatik lotuta gaude. Bai, neuk ere eskuak lotuta dauzkat. Barkatu andereñoak, baina konpontu zeuen kabuz telenovelarekin dituzuen larrialdi latzak. Zakarkio alakoa. Zarri gaiztok ezingo dizue lagundu. Lehenago suntxituko zaituz. Gelditu! Mesedez, gure espioiak telenovela bat besterik ez da benetakoa.
Ace Roxonen papera egiten dut. Antzezlea naiz, naiz agente sekretua. Ai, nene, sentitzen dut benetan arruki naizuta, zeiz. Ez dakit nola, baina Gwendolyn azkanteak garruna jandizu. Nire izena Clover da. Ez kezkatu, eiz lastana. Ordutxo batzuk garrun garbik eta renkontrako nirrek askoarekin, eta zenbateraino maite dauzun gogorratuko duzu. Eta zue hiruroi burruz, nire arraintxoa otorturako prestako jata. Zurre jatorrizko egoitzan ez egoen pirrainarik, baina lekuak emakume ukitua behar zuen. Ezin diguzu hau egin guri, niri! Zurri ez, Gwendolyn. Zurretzat zigor askoz gogorrakoa daukat. Laserronek pixkanaka erdibituko zaitu. Baliteke ziztatatxo bat sentitzea. Tamalez joan beharra daukate izen eta bion etorkizunaz ardurratzera. Elkarrekin ezkontzeko, eizen etxai handiena suntsitu behar dut. Zorri gaizto! Leonorero horrek Wilhelm hilko du. Wilhelm? Eta ni zer? Orain ezin naizin ospetsu bihurtu naizenean. Ez zara ospetsua, Clover. Beraz, erantzi betaurreko txatxu hoiek. Betaurrekoak? Clover! Desbideratu laserizpia betaurrekoekin. Erotu egin zara. Betaurreko hauek supergarestiak dira. Clover! Gogoko ditut kamerak, bai, baina gauza guztiek dute beren muga. Tad Bailey, sekulako horea da zurekin lan egitea. Oien, Tad, ondo zaude? Ispilu bat behar dut, kaskoak hile guztia lardaztu dit. Ondo dago. Goazen bizkor, Wilhelm salbatu behar dugu. Salbatu? Heroien tankeran diozue? Utikan! Nire ordezkoak egingo du hori. Eta ispilu bat behar dut benetan. Arratsaldeko 4:25 gutxi, Paradox Studioak Hollywood. Zure eiz galaia espazioan galdu da. Ni maitatu behar nauzu orain. Hori inoiz ez, hori gaizto! Zer da zarata hori? Vladimirina, jakin behar nuen bai agente bikoitza zinela. Aizu, bikoitzazu, ni fin askoa nago. Ze gertatzen da, Vladimirina? Ze gertatzen den? Zu mundua izozten arri zarela horri gertatzen da zorri gaizto. Eta nik geldi arraziko zaitut. Burrutik dago! Wilhelm, korri! Gwendolyn, nolatan zaude bizirrik? Ez dakit, eta zu nolatan zaude erotuta? Eta horrengo hau eizengatik. Wilhelm inguratuta dauka, guazen! Lakapotoa! Zuen baimenarekin? Aize zirimola lakapotoan!
Gabo ikuskizuna, Leonor. Nire hile garestia. Tad burusoil dagoenez eta Wilhelm joan da, Gwendolinek paper luzeagoa behar luke. Eguerdiko ordu bata 10 gutxi, Rodeo Drive, Los Angeles. Bota egin zaituzte beraz? Bai, Gwendolinek istripua izan du labearekin eta kalera. Iragarkiaren aukera daukazu oraindik ere, Clover. Mandiri eman diote. Bera da hamburguesa alairen irudi berria. Sentitzen dut. Zeharo jota egongo zara. Bai, ala nengoen, baina... Zer? Kendu dezatela kartela, barregarri nago. Ez dakit nola, zeu zara managerra kentzeko. Hori bai ikuskizun bikaina. Entres nada. Horrek esan nahi du, tad baitu dutenak, espioizi talen batzuk direla. Baina nola aurkituko ditugu? Honen bidez. Geneak eskaneatzeko hile eskuiak hile hau norena den esango digu. Leonor von Schramm, Austriako Salzburgokoa. Bera da espioizi taletako bat. Europara goaz beraz. Eta telenovela zer, nire aukera da. Esaldi guztiak kendu dizkidate egia esan. Norbaitek limonada bota du hemen atzean. Ezin dut sinetxi, Jerry korga traketxau eman digunik Europara joateko. Arratsaldeko 5 erdiak, Austriako Alpeak. Leonorren azken helbide ezaguna. Hau da lekuan onbait, PC-derrak jarduera elektroniko ugari adierazten du. Horrek ez du espioizitalen egoitza izateko itxurarik. Guk hori pentsa dezagun nahi dute. Guazen, ez ustean harrapatuko ditugu. Ia! Ongi! Geldi denok! Kaixo! Kaixo, inkesta bat egitera gatoz telebistari buruz. Inkesta garrantzitsu bat, horregatik sartu gara ustekabean. Eta horregatik daramatzagu goi teknologiako inkestatzaile uniformeok. Ea, inoiz izan zara gure espioiak telenovelaren platoan? Bai, Hollywood bisitatzetik itzuli berria naiz hain zuzen. Bidaia guztiz liluragarri. Nartzazu, Clover, ni zarrandia izateko jaio nintzen. Eta zu zera izateko... Zeu besterik ez. Ikuskizunak aldizkariko azalean aterako naiz luzera baino lehen. Tad Bailey desagertu da? Jerry, egundoko arazoa. Larrialdi latza. Eraman gaitzazu agudo. Hau da zuen larrialdi latza? BUP nazioarteko istiluak konpontzeko sortu zen, ez neskatzen idoloen atzetik ibiltzeko. Baina Tad Bailey ez da idolo soil bat. Nazioarteko superrizarra da. Beraz, nazioarteko istilua da. Tira, Jerry. Mesedez! Ondo da. Ongi, isileko 3 lan lortu dizkizuet delako telenovela gatzgabe horretan. Alez, zu jantziez arduratuko zara, Sam zu janariaz, eta Clover zu aktore gisa mozorrotuko zara. Aupa! Gure espioiak telenovelan parte hartuko dut. Nire aukera handia, Jerry. Zu bai managerrona. Paper luzea daukat, zaplastekoren bat eman behar dut? Garrantzirik gabeko estra bat izango zara, 3 zenbakia. Nire aukera? Horrelako aukerekin jai daukat. Mozorrotzearen agarbi dago. Orain lantresnak, Jerry? Ez horixe. Hau ez da bupeko eginkizun ofiziala. Ezin dizuet eman ohiko lantresnak arestirik. Mesedez! Bere biziko espioiak. Goizeko 10 gutxi, Paradox Studioak, Hollywood.
Roxxon agentea. Uste nuen bukatu nuela zurekin handeetan. Elur jauzi erradiaktibo bat ez da askinitaz libratzeko, Vladimirina. Ongi, eman mikrofilma. Tori filma atentela. Hau bada ardura zaizun guztia. Ez da guztia, txiki. Eta moztu! Ongi, 5 minutuko atxedena! Ederki gelditu da. Zein da hurrengo eszena? Zu mokadu debekatua zara niretzat, baina ez diozu inori esango, ez da? Izar baten bila. Eguerdiko 12 pasatxo. Rodeo Drive, Los Ángeles. Sam, Alex, zapatak erdi presioan! Mundiala! Kaixo? Proba bat? Zoragarri, Joe! Agur, musuak! Nire managerra. Managerra daukazu? Zertarako? Aktorea naiz, tuntuna. Iragarki garrantzitsu baterako proba daukat. Hamburguesa alairen irudi berria nauzue. Ez dut uste, nire managerrak niri agindu dit. Baita zera ere eman di. Ongi da. Hartu bizkar zoro propultzatzaileak, geneak eskaneatzeko ile eskuila eta ize zirimolan lakapotoan, eta hori da dena. Barkatu, baina superizarra legez, ibilgailu dotore bat behar dut. Ibilgailu dotore hau bakarrik daukatuzteko teknologia azterketarako orga prototipo oso esperimentala. Gailu berriak saiatzeko erabiltzen dugu. Eta kontuz, ez aktibatu ies gailua, horrekin ez dugu emaitza honik lortu oraindik. Beraz, kale egin du saio guztietan. Arratsaldeko 3:10 pasatxo. Paradox Estudioak. Espioien bulego nagusia. Eiz Roxxonen isileko egoitza. Hau bai txundigarria. Ez gara turista gisa etorri, nik ekoizleen bulegoak miatuko ditut. Zuk hitz egin langileekin, baliteke zerbait jakitea. Eta Clover, zu saiatu. Ez daukat espioitzarako astirik. Nire papera ikasi behar dut. Ez daukat esaldi bakar bat ere. Orain bai. Gaiztoarena egin behar zuen neskak mehatxuka deitu digu. Beraz, zeu izango zara zori gaiztoren alaba. Nire plan antolatuta bezala doa. Nik, zorri gaiztok, mundua izoztuko dut. Eta Eiz Roxxon espazioan galdu denez, inorken hau geldiaraziko. Hobeto esan, inork ez kaitu geldiaraziko. Zer duzu, zori gaizto? Ez duzu ezagutzen zeure alaba? Bai, ni naiz Gwendolyn Moon, zure alaba bakarra. Kartzelatik ies egin dut, eta... Aizu, Marti, zorri gaiztok azaldu behar luke historioa. Hau nire alaba da, soilik. Tal falta denez, jendeak ni ikusi nahiko nau batipat. Konforme, Gwendolynen esaldiak zori gaiztok esango ditu. Az gaitezen? Hortaz, ze gertatu zitzaion, Tadi zure ustez? Markatu polita, ez dut neskamekin hitz egiten. Zer? Ezer argitu duzu? Badakit norden erruduna, Wilhelm Lagu. Zori gaiztoarena egiten duen gogaikarria. Tad falta dela eta paper luzeagoa eskatzen dabil. Eta zure ustez berak baitu dutat? Beno, gaiztoarena egiten du eta larregi atsegin du kamera. Kamera hori da! Taden desagertzea filmatuta egongo da. Une hartan, ez ziren filmatzen ari ordea. Telebistako kamerak ez behar bada, baina laguntxo hau seguruenik bai. Orduan, zaintzako datu basea miatuko dugu. Eta gero, etxeri eta gozatu ikuskizunaz. Kontxo, Wilhelmek tresnatxo dotoreak dauzka. Enago ziur Wilhelm izan denik. Tresna hoiek, Jerryk ematen dizkigun oso antzekoak dira. Espioi tresnak. Guazen! Bideoaren arabera, Tad toki honetan txez zegoen. Begira! Taden erroskilaren marmela da.
Osando, froga bat izan liteke. Froga? Oroigarri bat da. Marmelada honek Tad Baileyren Espainiak ukitu ditu. Hemen daukagu benetako froga bat. Elektroshock gezigaldi arazlea. Hau espioia.